Azteko lehenengo goltzan, ordenagailu bat piztu. Eta gero, hemendik hauek altxatuz, hemen dauden bi kamerak piztu. Hemengoa. Eta hemengoa. Kamerak piztea normal. Gero, behin dena piztuta izatean eta eskanatzen hasteko, playeri bi aldiz eman. Eta orduan agertzen da hemengo, osea, como pantailita aginduena. Pantailan behin dena kargatzen denean eta jarriko digu gaudela eskanerraren kanpoko buklean, eta orduan ja eskanatzen hasteko aukera daukagu. Horretarako, aukeratutako liburua hemen kolokatu behar da. Erdian hau mugitu daiteke liburuaren lodierari ajustatzeko. Eta behin erabakita azte horritan hasiko garen eskaneatzen, egin behar dana da eskaneatzen hasiko garela esan eta bete klasakaren. Osa, eskanerraren kanpo buklean zaudenean bi aukera daude. Behin eman beri eskaneatzeko edo bi aldiz eman beri emaitzak jasotzeko. Oan eskaneatzen hasiko garenez, behin eman. Orduan, ja, bagaude argazkiak ateatzeko buklean eta berriro beri emanez, argazkiak aterako ditu. Lehenengo bat. Eta gero bestea. Soinua entzun orduko, jetxi, orrialdea pasa, igo, eta berriro beri eman. Behin ja eskaneatutakoa amaitutzerakoan, liburua jasotzen da. Eta itxaron behar da bukletik hasierako buklera pasatzea. Pasatzea hau automatikoa da 10 segundu itxaron ezero. Behin berriro hemen irakurtzean kanpo buklean gaudenean, ja eskaneatzea bukatu baldin badugu, bi aldiz sakatuz, emaitzak jasoko ditugu. Eta ja argazki eta argazki kameretatik argazkiak jasotzen hasiko da. Eta bertatik ere borratuko ditu. Hau bukatzerakoan, eskanerra gelditu, bi aldiz stopri emanez. Eta ja amaitu dugu. Orduan, emaitza jasotzeko, hemengo karpeta honetan gordetzen dira. Beti data eta orduarekin.